Amasai taldea, bueltan da. 80. hamarkadan ezagutu genuen gehienok Amasai taldea. Gerora, itzulera batzuk izan dituzte eta horietako azkena orain egiten ari diren Eropomp bira. Musika zuzenean telebista saioa Bilboko Kafa Antzokira etorri da gaurkoan. Eta bertan osatu dugu, orain ikusiko duzuen erreportaje hau. Amasai taldea bueltan da, eta ez dator esku hutsik. Kantu berriekin batera, kontzertu bira abiatu dute. Egia esan da, Amasai bueltan dagoenean beti diska berri baten arazoagatik izan da. Aurten, diska Erobonen diska Bomberenearen proposamen bat izan zen, Patxiren proposamena. Eta guretzat, kriston oportunitatea izan zen berriro taldea elkartzea eta zenbait kanta berri egiteko moduan. Uste dugu, bueltatzen bazara, zerbait berria bota behar duzu. Jendearekin harremanetan egoteko gauza berriak, oportunitateak berriak dira. Horregaitik beti egiten dugu bezala. 10 urtero, bueltatzen gara, ez dakit urrengo bueltan nola izango den, baina bueltatzerakoan abesti berriekin, material berriekin, diska berriekin. Guretzat da izugarrizko gauza bat, izan da bapateko gauza bat. Zerutik bota zen horrelako aukera bat eta guretzat da plazer hutsa. Berriro elkartzea, nire nahiarekin, Txapekin, Mikelekin, Gorkarekin, niretzat da, ekipazo, harremanak oso ona dira estuak eta, plazer hutsa, bai. Mehatxaldean jaio ginen, baina beti izan da talde berezi bat, ni Bartzelonan nengoen. Amasai jaio zenean, ni Bartzelonan ikasten egon nintzen, eta beti izan da talde disperso bat, Mehatxaldetik, baina Bartzelonan, Bilbon, orain Elorrion, Irunien, talde kosmopolita del mundo mundial. Bidea daukagu, adina bebai, eta adinarekin bidea, den elkartuta dago. Baina, egin ditugu gauzak, pozik, gainera. Gora oso berezia denez, egiten ditugu gauzak, poliki, lasai hartuta, gauzak ondo pentsatuta, bapateko gauzak ezin dira egin. Ondo anteratu behar ditugu gauza guztiak, plangintza on bat egiten eta horrelako historia, bai. Taldearen jardun nagusia 1981 urtetik 1986 urtera garatu zen. 3 disko eta makina kontzertu eskaini zituzten, tartean hitz egin jaialdi mitikoan arituz. Hitz egin, izan zen guretzat gure azken kontzertua eta, sekulako giroa zen eta, gu egon ginenan, gu Lobelarrin oso ondo pasatzen. Garai hartan horrelako kontzertuak antolatzea oso zaila zen, oso zaila. Gaur egun, normala da, baina garai hartan oso zaila. Jarri zituzten bi eszenatoki, bata bestearen aurrean, eta talde bat amaitu eta bestea hasi, oso ondo antolatuta, kriston giroa, los pelos de punta, izan zen sekulako ekitaldi bat, sekulakoa, bai. Arrakasta nahiko berezi bat lortu genuen. Astero jotzen genuen, Zeiama diskarekin, astero jotzen genuen, eta baita ere, zenbait leku pizka bat jendere gehiagorentzat, baina beti gure giro berezia izan da sala txikiak, gaztetxiak. Gaur bertan joko dugun sala motakoa, guretzat jendearekin harremana hurbila edukitea, gustatzen zaigu, eta halako tokietan jo genuen eta joko dugu baita ere berriz. Garai hartan, egon ginen kontzertu pilo bat egiten, sekolako taldekin,
Egin genituen kontzertu batzuk, Bapekin, guretzat Bap beti izan da sekulako taldea. Negu Gorriarekin bebai, Beti Mugarekin, Diablo Teatuarekin bebai, gari bereziak ziren bai. Politak, oso politak. Eta trinkoak bebai. Gure kontzertuak horrela ziren eta horrela dira. Areto txikiekin eta, zela giroa berezi bat sortzen da. Harreman estuak publikan eta taldearen artean, eta izerdia eta kontaktua, hori da. Guretzat, hori da politena guretzat. Amasai taldearen proposamena ausarte izan zen 80. hamarraldiaren hasieran. Distortzioa, zikintasuna eta melodiak nagusi ziren taldearen doinuetan. Nahi genuen musika egiten ari ginen. Ez genuen pentsatzen halako arrakastarik edo gure asmoa nahi genuen musika egitea izan zen. Eta gure referentziak, badakizu zein ziren, Pixiak, Sonic Youth, P.J. Harvey. Eta horregaitik, halako antzeko musika, antzeko abestiak egitera bueltatu ginen. Pasote, hori da gure marka, hori da marka. Hori, oso gordinak, azkenean geratzen dira abestiak, potentiak, gogorrak, nahiko violentoak eta, Ni oso fan naiz, Amaseina, eta beti goatzen naiz denok ezagutu genuenean Amasei gogoan daukagu puntu elektriko ura, ez da? Nola zan hori diozuna gitar elektrizitate txorro hori eta basa ritmikoa super potentea eta hautsi distorsionatuak eta pixkat gutxienez hemen oso ohikoak ez ziren kode batzuk eta hori hasieratik bazeukaten eta beti mantendu dute eta nik uste dut disko honetan ere naiz eta urte asko pasa eta aldaketa egon hori mantentzen da. Ezaugarria izan da nire ustez, danontzako erreferentzia handiko taldea izan da niretzako ere eta saiatzen geha pixkat esentzia hori mantentzen, baina garaiak aldatzen dijoaz ere eta nik uste beste bertsio bat dela, gaur egungo Amasei ez daukala zerikusirik baina gitarra aldeetan eta badutela beste norabide txikitxo bat hartzen dutela. Bai, ziur, baina baita ere diska honetan txap gehitu egin da gurekin eta badakizu bera lamo da distorsion dela, eta produkzioa egin du, nabaritzen da, orain kriston sortea daukagu gurekin jotzen du, eta esaten duzun distorsio hori, uste dut zentsu gehiago hartzen duela, berarekin, eta gure hizkuntza da, gure espresio motakoa, eta horregaitik erabiltzen dugu melodia distorsionatuak, baina melodiak baita dira, Taldearen beste ezaugarri bat hizkuntzaren erabilpenean dago. Euskara eta ingelesaren arteko hitz jokoak nagusi dira hitzetan. Eta honek nortasun berezi eman dio taldeari. Hitz jokoak ziren, eta baita ere diska berri honen arazo berezi bat da katalana zartu dugula. Ni Bartzelonan bizi naiz eta nahiko normala da niretzat katalanez hitz egitea. Eta horregaitik, heldu da baita ere katalan eta eroboan, ingelesa, euskera eta katalana dau. Amasei beti joan da hortik, ezta?
izan da beti bere bidea. Joku hori, Amasei, Renfan, Aerobomb, da nire nahiaren kontua, osea, bai. Dauka tiro polit bat buruan, eta, bueno, ateratzen dira bere burutik gauzak, ez dakit bereziak, eta, bai, bere kontua dira, bai. Bueno, eta pertsona garrantzitsua hor bertan izan zen Carlos Alonso. Carlos Alonso lehen baxu jotzen zuena, berak nabarik egiten zituen hitzak, eta euskara eta ingelesez nahastu, eta horregaitik, hortik, atera ziren esaldi bereziak, hitz joku bereziak, eta azkenean hitzak, Amaseiren hitzak, ez? Bai, egon zen Carlos Alonso eta Paule, laguntzen letrak egiten. Carlos Amasei basujolea hoia da, eta Paule, arimaren abeslaria. Hasierako talde formaziotik Bilbao anaiak mantentzen dira. Txap, Gorka eta Mikelek osatzen dute egun boskote den banda. Horrengo formazioa da, Txap eta Gorka gitarrak bereziak egiten, ni gitarra diskreta edo alako gitarra nahiko erreza jotzeakoan, baina kalitatea Txap eta Gorka jartzen dute. Eta gero Mikel, baxua beti bezala, Renfanetik dator Mikel González, eta Gontzal beti bezala nirekin Amasei hasi zenetik elkarrekin gaude eta jarraituko dugu. Helduak gara, baina eskarmentua badaukagu, bai. Eta, ez dakit, agian nabaritzen da pitin bat. Egon ginen Txapekin grabatzen, eta, Txap da maisu bat, Gorka sekulako gitarra, Mikel sekulako basujolea, guretza da honore bat. Ezken nabaritzen da, besteak, jotzen ari dira normalki, bere taldeekin, Alteretx, ez dakitara Txap zerrekin dagoen, baina Gontzal baitare harimen jotzen du, eta Gorka badakizu han jotzen du, eta horregaitik nahiko errestasuna da ensaio gutxiekin taldea soinua hartu du, uste dugu personalitate bat daukagula, eta harremanetan gaude beti, Zero, badakizu Telegram atope, eta oraintxe bertan ensaiatzeko edo ideiak botatzeko edo badaude medio tekniko bereziak eta berriak, eta horregaitik ensaioak nahiko gutxi izan arren, zenbait harremanetan gaude beti, eta horregaz ateratzen dira ideiak, harremanak, eta gure personalitatea, ez. Lana eduki dugu, hiru gitarra sinkronizatzeko, eta horrela sortzen da hori, soinu gordina, violentoa, lodiagoa. Eta gero gantzuteko orduan, hori nabaritzen da, da como un tortazo en la cara, hortik doa kontua. Izan piromanoa. Aerobomb disko berriak Amasei taldearen betiko nortasunari uzten dio. Eta era berean, badu berrikuntzarik. Bestelako giroak ere sumatzen dira kantuetan. Diskoa oso berezia da, oso berezia. Nire ustez da Amaseiren, gaur eguneko Amaseiren kontu bat. Bestiak, beste ikuspuntutik ikusita dago, ezberdinak eginak eta nabaritzen da, baina dauka Amaseiren kutsua. 10 urte pasa dira ja.
52 urte daramagu musikan. Osea, zerbait berezi, zerbait berria, ja, egin behar duzu, ez? Gorputza eskatzen du gauza berria egitea, ez? Eta gara, zer da garrantzitsua, norekin egiten dituzun gauzak, eta horregaitik txapekin egiterakoan, badakigu zerbait berezia gertatuko dela, ez? Bere eskuetan jartzea gure ideiak, gure bestiak, ja badakizu zerbait berezi bat gertatuko dela, ez? Zuk esaten duzun bezala, zerbait berria proposatzen dute, bai konposazio aldetik, baita ere hitz aldetik, eta baita ere karakterizazioaren aldetik, ez? Abestiak, nire nahiarena dira. Joan zen lokalera, ordenagailu batekin, eta etorri zen bere etxetik ideia oso ondo antolatuta, eta gu bakarri entzun, eta zerbait aportatzen, baina berarenak dira, bai. Bai, pixo hondiko gitarrako taldea da, 16, eta, azkenengo diska honetako prestakuntzan, adibidez, bi gitarrakin joan ginen estudiora, baina, nolabait, txapiak konplizea handia zen ez gurekin, azkenean bera ere animatu zen diskoan parte hartzera eta diskoan gitarra gehiago sartzera, orduan, bai, azkenean emaitza, gitarra askoko emaitza da diskoa, eta nik uste pixu handia dutela. Osagarri berriak, baina beti esango nuke abiatzen direla puntu berdinatik. Niretzako hori bai dela garrantzitsua. Azkenean forma bat eki edo beste bat, baina beti abia puntua izatea kasi berdina. Orduan horrela bai lortzen dela emaitz koherente bat edo. Disko berriak Bonberenea ekintzak zigilupean ikusten du argia, eta Bonberoko estudiotan bertan grabatua izan da, egun taldekide den Carlos Osinagaren gidaritzapean. Mecenas izan da Patxi, bai, berak esan zuen, ea posible izango den diskoren bat grabatzea, Bonberenean, txapekin, eta horrela goaz, pozik eta atope. Bi sesioetan egin dugu grabazioa, lehenengoan bakarri instrumentala, eta beste tongada batetan ja hitzak. Paulerekin bai egon ginen, Paule Arimaren arima baita ere diskan parte hartu du, eta baita ere hitzetan parte hartu du. Eta egon ginen lasai, gero nahasketak, eta izugarrizko giro polita lortu genuen. Eta uste dugu, espero dugu, bestietan nabarituko dela hori. Bai, horra bi txanpetan, batez ere egin zala lehenengo blokea, instrumentala, eta hortik, bigarren hilabete batzutara, egin zen bigarren blokea izan zela ahotsen kontua. Grabaketan ere disfrutatu izan dugu, guretzako estudioan ere magia bat sortzen delako, baina saiatzen gara bai magia hori zuzenetara eramaten. Taldearentzat garrantzitsua da bonbero kolektibo bat bezala hortik egotea, ez? Eta horregaitik egin dugu hau. Eta horregaitik ezaren da Erobom, bonbero hitzarekin bat berriz, hitz joku bat, ez? Baina ezke guretzat polita izan da haiekin edo berarekin hau egitea. Baita ere, taldeak sortzen direnean, baita ere zirkuito bat osotzen dutelako, kriston programazioa daukate, kriston kontzertuak egiten dute, eta, Bonberenea ekintzak, ez dakitzen bat diskatara dute, kriston produkzioa. Diskoa kalean kontzertu bira abiatu du 16 bandak. Emanaldi bakoitza azkena balitz bezala bizi du taldeak.
beti izan daiteke azkena. Eta horregaitik, dena bota behar duzu, ez? Eta bueno, guretzat ezin da bestela batetara antolatu kontzertu bat. Azkenean, benetan eskertzen dugu jendea etortzea gure musika entzutela. Eta, bueno, ordu eta erdi horretan gu dena botatzen dugu eta jendearekin interkambio berezi bat lortu nahi dugu eta horregaitik uste dut gure espiritua oraindik hor dagoela. Gainera, imaginatu, hain 3 gitarra gaudenez, hor badira momentu batzuk, akelarre momentu batzuk nahiko asko maititu ditudanak, baina egia da bai sortzen dela punto elektriko, aipatu duana, punto elektriko hori, dela niretzako energia pura, niretzazkoa. Bai, saiatzen gara pixkat zuzenean indartzu joaten musikalki, eta nolabait 3 gitarrakin joan da nik uste laguntzen duela ere. Beti egongo da jendea halako kontzertuetarako edo halako musika entzuteko. Osea, bueno, berrizten da, ez? Osea, ez dugu errepikatzen rekurso berdinak edo proposamen berdinak. Eta horregaitik, espero dut, baita ere jende gaztea gehituko dela. Osa, polita izango zen, jende gaztea ikastea. Bueno, ikusiko dugu, ez? Eta badokagu kontzertu batzuk egiteke, eta batzuk egingo ditugu Arimarekin batera, eta oso berezia, bai. Niretzako eta nahiarentzako oso berezia, bai. Azkenean, Paulen alaba da, eta beti egon gara etxean musika entzuten, eta hori ez dakit, azkenean kutsatzen da, dinot ez dakit. Irekia dago, ikusiko dugu. Irekia dago eta gu ondo pasatzen dugu, giro ona daukagu, harremanak onak dira, eta horregaitik ikusiko dugu noraino heltzen garen.